Datorren domekan, hilaren 27an, urriaren 27an, Sixili torneoa ospatuko da Gernika-Lumoko Santanape kiroldegian. Sixili gimnasia taldeak urtero egiten du torneo hau, eta esan bezala, goizez eta arratzaldez burutuko da, goizez 11 ordu bat erdietara, arratzaldez ordu bit erdietatik 4 erdietara, Gernika-Lumon Santanape kiroldegian. 31 klubek hartuko dute parte, Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, Nafarroa, Errioxa, Kantabria eta Asturiasetik etorritakoak besteak beste. 350 gimnasta batuko dira, 71 gimnasta arituko dira banakako lehiaketan eta gainerakoak 56 talde ezberdinetan. 6 erakustaldi izango dira, 3 banakoak eta 2 talde lanean, euren lana neurtzeko 16 epaile izango dira torneo honetan lanean jotasu. Goizeko ekitaldian taldeak arituko dira eta taldekako zimarakako erakustaldiak izango dira. Arratzaldez, kopako, banakoak eta banako erakustaldiak. Oinarrizko taldetan alebinak, infantilak, kadeteak eta juvenilak arituko dira. Talde absolutuetan infantilak, juniorrak, seniorrak eta lehen mailakoak. Banakoetan oinarrizko alebinak, oinarrizko kadeteak, oinarrizko infantilak eta oinarrizko juvenilak. Torneoa Espainiako txapelketaren aurreko saioa izango da, aurreko urtetan moduan, parte hartuko duten gimnastek txapelketa honetan parte hartzeko aurre prestaketa izango da. Gogoratu ba, Sixili torneo handia, Gernika-Lumoko Santanape kiroldegian, urriaren 27an, domekan, goizez eta arratzaldez.